datorkigu Galdakako musika eskolatik Maite Erretxundi. Bale? Hala. Bueno, beso, jago dio. A ver, batatuko zaituzte bi taldetan, bai? Hau, egiten dakizu? A ver. Oso, no? Bale, eta oinagaz? Eta oinagaz? Ez? A ver, eskatzetik egon zutuzte. Egingo dugu. Pan, pan, gogoratu azkene zonde ritmoa izan dago, ez? Pan, bindu, lau, egingo duguna izango da tempo fortzea markatik. Bale. Bueno, asatu naz? Berriro, berriro. Berriro, a ver. Que listo mucho más. Pan, bi. Iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi. Baina, hala, jarraitu. Eta nordeko errua, musikak. Bai, bere ala eramaten gaitu ia taldera. Musikak zabaltzen gaitu, emozioak ateratzen dizkigu. Orduan, zerratik ez erabili musika. Bueno, ni musika irakaslea naz, argi dago. Maite Erretxundi naz. Eta Galdakoko musika eskolan egiten dut lan. Bai. Zergatik ikakai musika eskola batean? Zergatik ez? Bai, argi dago, zuek, edo gomingo batek izango zailela eskuntzakoteko irakasleak ez? Atxeratxe, lehatxe, deberatxe baina gu ez, gara musika eskolako. Eta musika eskolan ez deko guz alde berdin asko, baina bai deko gu bat superimportantea ikaslea. Eta ikaslearen osotasuna ere, zuek lantzen duzue, eta gu lantzen dugu. Eta orduan zuek eskola eta lantzen badu zuen ikakate, zaratik ez, ez? Hildo beretik hartuta, pertsona landu nahi dugu. Eta pertsonaren alde guztiak jorratu nahi ditugu ere. Zuek modu batean, eta gu musikaren bidez. Eta ja, urrengo galdera, eta zergatik zuek musikaren bidez, ez? Zerbait, eskoletan dago musika, ez? Bero gehiengo batean, dago musika ikasaia oso gutxi, oso gutxi gutxiekin, baina zuko derren invitazion. Baina, bueno, suposatzen dut, dinotik, gehiengo batek izango duzuela musika zuen bizitzetan, ez? Zeizitasunean, gizakiko bizitzen. Soinua, musika, eta denok izango dugu horrekin lokarri bat. Bueno, hasiera baten, ni egia esan, musika eskolan egiten dudan, eta premia berezia duten ikasleekin egiten dudan. Orduan, hasi nintzenean, bueno, gozo batzun antzen ditu, baina bai ikusten nuen, gela barruan, nire ikasleen anistasuna zela ja superanistasuna. Claro, hor da izan.
Zelan landu dezakendik hori bost ikasle izan da, hiru ordu laurden batean, zelan kudeatu dezaket hori, oza, batzuk dakit irakurtzen, beste batzuk ez dakite, ez da itxegiten, ez da egitzen bez, oza, hor dago, bueno, pues, kolore eta soinu askotako pertsona. Orduan, ba, bueno, ikasketa kooperatikoa gertu zen nire bizitzan. Eta horrela hasi nintzen, apurka-apurka, eta hau izan da, ba, duela, bortzei dut, ez da, eta, bueno, lankideekin itxein da, eta ikusiz, ba, zertan zain bizu, zerbetik egiten duzu hau, zerbetik ez, ba, kurtsu bat egitxein eta hori, ba, azkenean, duela bihurtea, sartu genduen musika eskola. Eta ziginen formakuntzarekin. Non gaude orain? Ba, ez dakizue, baina ni denbora osoan edo goiza osoan egon nazen zuten kohesioa. Kohesioa. Ikasleen kohesioa. Irakasleen kohesioa. Ez? Ze bai, sarritan, zaila da ikasleen kohesioa lantzea, baina normalean zailago izaten da gure kohesioa lantzea. Ez bakoitza gure txokotik ateratzea eta ikustea zer dagoen bestea lantzen, zelan lantzen duen, abekira zelan bide joena, zergatik ez ondik hau egingo, edo zergatik ez ondik konpartituko, bagu gune horretan gaude. Klaustro egiena gaude formakuntza honetan sartuta, eta hau tenia ia edu gara ia zehele gure. Ia, ia ez. Bueno, hor gabiz, hor gabiz, ez? Hor gabiz, hor gabiz. Bueno, gaurkorako zer, azalpenak ez dira izango premia bereziko ikasleekin egiten ditugu moldaketak eta hori guztia, baizik eta zelan moldatu ditugun A eremu eta B eremuko jarduera musika eskolara. Bagoaz? Argi dago izango dira gara nahi zoinuen bidez, ez? A ere muan, nire ustez, hauek erabila daitezke edozein eskola eta edozein ikasle motarekin. Nahiz eta gu musika eskola negin, hau zabaldu daiteke edo nora. Bueno, lehenengo ekin txan, uste duk aurri hiperbinkuloak egiteko direla. Ikasi da hiperbinkuloak egiteko direla. Bai, no, mundo. Gelaren soinuak. Gu gela batek gauz, ez da? Zelako soinua bintu gela honek? Nor esan gali gelaren soinu bat? Nor osatzen da? Bale, beste bat? Bale, beste bat? Hau hau zartu duzuena noiz? Non gaude, zelako soinua du honek? Eta honek? Bueno, ez que egia esan, normalean, beti egoten gara nonbait zartuta, baina beti izaten ditugu soinuak harrapatzen dugu zen. Bai, bezuak, ba, ordena genetik ateratzen direzenak, edo izitzen dagoen pertsonaren soinua, baina gelak ere baditu bereak, ez? Eta dugu, hau, eta pisatzen duen pertsonaren arabera aldatzen da. Bai, bueno, ba, gelaren soinua, da, A eremuko dinamika bat, eta proposatzen zaio taldeari, hori, ba, gela aldatzea. Zer egin behar du? Ba, ematen dizkiogu minutu batzuk, hori bai izten da ere zelan ametu behar dute, nadiriz ba, ematen zaile konzik nago. Zango da, ez dakit, txintxinekin. Ez dituzuela txintxina, deko zuen txaloak. Ez duzuela txaloekin egin nahi, egiten duzu horrela. Jo, zer, bilatu, soinioak dagoz, eta gorputxan deko guz, pilo bat soinio. Orduan, joan behar dira, ekintzari datzen dagoena, noiz amaitzen den zehazten du, eta amaitzen dutenean, erabaki behar dute, bilatu dituzten soinu guztietatik, zer izan den gehien gustatu zaiena. Eta, gero, jarri behar dira, borobil erdi batean. Bai, adibidez, anatzean dagona, dago paretan ekontra, ez? Horratzean atzean, ez dut, baina niri horma honen soinua gustatu dira, eta, bale, ba, bilatu behar dugu agian forma honena ere posible litzateke. Eta orduan zaitu da gara hurbiltzen eta erdi zirkulo batek jartzen. Zertarako
gero zuzendarioak esateko, ze orkestra batean dugu horrekin. Zertarako, ah, bueno, markatu. Bakoitzak bere soinua erakutsi behar dio besteei. Bai, nire gustatu zaita, batenak izilean, egon zari nire soinua entzuten. Ze hau da nire momentua. Eta zuek, entzuten duzue, nik oparitzen dizuedan soinua. Eta gero zurea, eta gero zurea, eta gero zurea. Horrela bakoitza, bere momentua izango du. Eta hau oso oso importantea da. Gero, jarriko dira erdi borobil batean, eta zuzendarioa jarriko da erdia. Orduan horre beste pauso bat ematen dugu. Ni iratzen dut, zuzentzen dut, eta besteek nire araua jarraitzen dituzte. Bale? Hori erosoa izan daiteke, enadean ez. Eta gero, badoa, banan-banan, guztiak pasatuak. Bai? Ba. Hau izan daiteke luza, dibide zuekin izango litzateke, pues segun erdi bat. Baina, bueno, tale txikitzua horrekin egiten da. Banintz. Honetan, lehen egon gara egon zari hitz egiten duen dago plastika beraien aurpegian, ez? Beraien txako importanteak direzen rasgoak edo ez dakit zelan esan. Beraien irudi horretan jartzen dira, beraien ikusten, beraien burua ikusten duten moduan, ez? Ba, musikarekin berdin. Niri abesti honek, gustatzen zait zerbait, gustatzen zait horrekin identifikatuta sentitzen naizelako. Zuen pentsatu. Zuentzako zein da abesti importante bat? Abesti bat izango banitz, zein izango nintzateke? Zaila da, eh? Eta orain galdetzen badotzuet, ba esango beste zue bat. Arratsaldean esaten badotzuet, agian esaten duzue beste bat. Zergatik, emozioarekin lotuta dago. Margosten dutenek, goizean hain margosten badute eta modu baten badaude, kolore batzuk erakiko dituzte. Eta seguru hori beste momentu baten, igual beste bat. Edo gimnasian berdin, zergatik emozioarekin doa lako lotuta. Bueno, eta hemen da, txupau, alkatxata papera. Edo, ez bat dute alkatxata papera dintzen, ahos esaten. Hemen, ekintza honetarako horrela planteatuta ikasle jakin behar dute idazten. Baina, pentsatu behar dugu ere, idazten ez dakitela, edo irakurtzen ez dakitela. Bai, hori ere, kontutatak izan behar dugu. Abesti bat daukagu, ez dakit, Maritxu nora zoaz. Txupau, ez? Maritxu nora zoaz, eder kalantoni, bizurrira bartolo, nahi bat osuet horri. Papertxo bat, papertxo bat, papertxo bat, papertxo bat. Bigarre lerroan, como una ola, mi amor, como una ola. Esa te marcó, ¿eh? Esa me marcó, me llegó ahí. Bueno, me marcó a mí, eta beste batzu behin. Claro, pasu da gero da sartxabek, abesti horra pitzu bat salseroak, eh? Orduan bakotxari, talde osori, ematen zaio, ematen barratzen ditugu papertxoak, abesti zatikin. Eta, karo, ni ez daki, zein zati deko zuzu, edo zein zati deko zuzu, edo zein zati deko zuzu. Orduan, egon behar gara, gelatik ibitzen, eta zuzik deko zu, bau, eta zu, bau, eta zu, eta elkartu. Bale, ja, zein dena bestia, badakigu. Ba, karo, gero dator, ezagutzen badugu kanta, ondo. Baina, si nos fuera un poco así como de lejos, la de como una ola, adibidez... Hori zer la sabia esto da. Bueno, Zeran, zein da letraren ordena? Bueno, bani uste dut hor, karo, ez da bida sortzen da. Eta zein da bestionen musika? Zeran sartzen da letra hau musika honetan? Zorina... Maritxu nora zoaz, bai. Komuna hola, bueno, baina ez dakit, adibes jarra daiteke, bera ere ez duzen ezagutzen kanta baten letra, eta hor zer egiten dute. Bai, amigo. Orduan, ba, bueno, eta honetarako, bai, ah, bueno, claro, gero, erabaki behar dute zelan doa letra.
jakin behar dute zelan doan musika. Zelan doan letra hori musika barruan, eta gero abestu behar dute besteen aurrean. Batzuk egiten dute dantza, abestu behar dute. Orduan, bueno, abesten dute, eta gero ja amaitzeko, abesten dute guztiek, besteen aurrean, eta gero ja amaitzeko jartzen da abestea, nolako izan den. Doa, nolakoa, de. Eta, bueno, sortzen dira barrean. Dago, distentzio lortzeko eta jolasteko. Jarri nasasun. Hau da, konfiantza lantzeko. Hemen egin daiteke modu desberdinetan. Bai. Izan daiteke, bueno, planteatzen da talde osoan, gero talde oso hori banatzen da bikoteka, eta da itxua eta lazarilloa. Bai, jokoa ezagutzen duzuet, bueno, pues, da gauza bera baina soinua eta edo agotxarekin. Osa, instrumentu edo agotxarekin. Orduan, bikoteak jartzen dira, izan daiteke ekintza giratzen dagoena erabakitakoa, edo beraiek aukeratutakoa. Orduan hor, arazoak egon daitezke berriak esaldi batekin estaltzeko, edo, agian ez, orduan horretan bai izan behar da, bueno, bai izango ibile gara kontuz horrekin. Bate dabil berriak itxita, eta besteak egiten da soinua, edo instrumentuekin, edo esaten, esakik, ba, edo pa, edo beri izena, edo... Orduan jarraitu behar dute, egon behar dira, gelatik ibiltzen. Eta gero, hori aurretiaz be esaten da, aurreko ekintza moduan, soinu bat, eta horrekin aldatzen dituzte rolak. Ba, giratzen egon dana, egon jarri jartzen da itxuaren egiten, edo soinuak egiten. Bueno, materialak, ditu baino lehenago, serpentie gabi lakaztizekatetan, material guztizek ezkegin gokuz, eh? Osa, blok bat depogu jardunaldienak, eta horretan ekin gozu ez material guztizek. Nahi? Ezkile patetan. Ah! Bueno, hor gauz irakasleok elgarrekin jotzen. Eta, bueno, ekintza hau egiteko. Elgarrekin jotzen dugu, elgarrekin jodozu orain? Bai, ez da? Bai, bueno, oso gidatuta izan da, baina gondetik ere zari gidatuta. Bai, bidez esaten dut, bat, egiten duzu ritmoan, esenez? Ke figuras aparece? Joan behar da, kapitulu irakurtzen da, eta lehenengoari, folio biratari arrunta bat.
ez? Lehenengoak esaten du, ba, nik hemen ikusten ditut beltzak, eta beltzak urtitzuarekin, eta kortzea, eta zuria, bai, urrengoa, ba, zein tonuan dago, hombre, zein figurak ikusten dituzu, eta zein tonuan dago, ba, errezen esan bolitzateke, que figuras aparecen, ez, orduan hor, zaitasun gehiago dituzten ikasleei, egingo zitzaien finalera hau, bai, no, ba, hau bat, eh? Eta bera hau da, asko zailagoa. Hori ere, ba, neurtu daitezke zaitasun mailak eta modu egoki baten zehaztu. Ba, hemen musikarekin jarretzen dugu partitura bat, egingo la alegria. Marcar los ritmos, leer las notas, bai, izango litzateke irakurketa bat tekatu baten martxa berdina, baina musika klase batean. Maritxo nora somaz? Ba, bueno, adibide errez bat. Jarri daitezke ere, errezagoak, zailagoak, hau moldatu zenteke lan. Hemen notan jartzen dituzte, bekaldien. Osa, bakotza dauka bere partitura, eta orduan akatzak herrira egituran bitartez, badoa zia doztuten, ia dozta duzen, male lengua eta larre, bigarruna sota. Hori, idazten dakiten, idazten ezakiten, dakizkite kolorekin. Bado gordina, regorria, bai, eta figurekin hau zabera, osa, ere badagoz moldaketa. Zeren, ba, bueno, berdin itxen jokoa, zerkak figura bat, eta eratxun behar dute, behar esaten figura bat. Zeitzuk dira intensidade eta gorrengoak joan behar da zuzetzen, ba, bueno. Eta lau kasuan, ba, zuen jendatzen egiten dozuen moduan. Ba, lehenengoak egiten dut proposamen bat, bigarrenak egiten dut beste proposamen bat, elkartzen dira, eta ja azkenean, ba, lehorak elkartzen dira, eta egiten dute, adibidez izan dut, ba, egizue kanta bat, bilauko konbazen. Edo, ba, bueno, ba, egin behar dute, hori, bigarrenak, lehortzen dute, adostu behar dute, zelan hasi eta zelan amaitu. Zer, klaro, lehenengoak azten dau, eta amaitzen dago, bigarrena egiten dago zabera, gero elkartu behar dituzte bia. Eta lau, eta azkenengo komposizioa, ba, gauza bera. Hemen, lauren artean, adostu behar dute, abera zelan egin, zelan hasi, zelan amaitu. Bueno, eta ja ze ere moan. Eman doko pausuak, momentuz gauze errolak esartzen, gehiago ja dugu, abegu martxan gauze, ez dago oso finkatuta, baina, bueno, nahiko. Arauak ere, zeintzuk arauak izan behar dituzte dela baduan, zelako kompromisoak hartzen dituzte dela irresteikin ondo daude egoteko, gero banakako kompromisoak be, horretan ere magauz, eta azkenengo mintegeneko ginen ebaluazioan notetan izlagatu, zelan izlagatu hori eta zelan kudeatu gure artean. Zer, nahiz eta klaustro gehiengo, oza, klaustrotik gehiengo batek egon, ez galdo guztia. Orduan, ba, bueno, ba, zelan kudeatzen dugu hori, ba, erabaki dugu, oharretan jartzen adibidez. Zego, ez dut jartzen ditugu, baina, bueno, oharretan jarriko ditugu. Adi dago, zeo zer, bueno, niretzako adi dago. Zeo zer bada baloratzen, ez bada ebaluatzen, azkenan bere balorea ere galtzen duela. Orduan, ba, bueno, horretara. Oye, hau izan da, bueno, opari txurana, ze asko horretko, ez da, behosun bizi baina izide baina gisa. Zerko oso. Bona, nekan eta edirantzako bai. Ez da, ziurta gertxe, ez da. Galderak edo, bai? Galderak... Hogei dituzo, eta gara, ditzeko?
zuek bide bat eskun galderak egiten da, guk postitek banatuko guz, eta gero gauza, bakosak egiten dizue, gauza bana, zer ikesi daren edo zer erungo zeunien amelik, zeurek praktikara edo, igual zeu zer, igual atentzio imotu zuena edo pentsu zuena, jo, bat nik hau gai, benga, ra. Idatzi zuen, ez zegoen lehenko impresin egin, eta gero egiko dugune da, ez da egit lehen honi pini dizen, horre zu dizen, igual. Jaki. Eta argazkia duk aterako dugu, iso negin eta bizo. Bale? Orduan ba, jozaik ez galderak etxen horren eskak prestatzea zuteko, ez da? Da kiso negin egin. Maite de. Bai. Amaia eta. Ten. Galderak? Eta burua plastikatzea, guztizik eta hori ebalazio eta kalifikazioa. Eta gauzatzen dozuen, edo... Bueno, unitate didatiko zehatz horrena, edo bestela? Zerroko behar, hau da kompetentzien ebalazioa, azken filian eta kompetentzia, hau da, lehen izan erikusen dugun bezala, adibide horrekin sartuta, ba, bueno, alde batetik egolatzen dugu edukiak. Edukietan sartzen dugu hor ikusi duzu, eskaina bakoitzak musika bat aukeratu behar duela, ekartzea. Gero, bakoitzak ekartzen duen azkeneko aurkezpenerako koreografia sartitxoa. Eta dago bestetik, behak eta bidez, koreografiak egartzen ari direnean azkeneko heldu aurretik, egun batean, esaten zaie, bueno, gau, ia koreografia horietan, ikasi dituzun pulsoak ia ondo egokitzen dituzun ere ez, berak eta egingo eta horrekin edukia. Gero, kompetentzia modura, aurkezpena bera, erabiltzen da, eta aurkezpen horretan, zapi bat ematen zaio, nik euren aurkezpenen jartzen dian notari, baina horrez gain, euren autolaketa, eta hain duten errubrikabidez induten beste gure autobolak eta behar, badukate euren lekua. Eta gero gorputz eskuntzan, horrez gain, badago beste aspektu bat, higienearen eta hori, egolazio guztietan, kontutan hartzen da. Ikasera egin barruan sartzen duzu edukazio hori, ez? Balazio hori. Eta gero, eta txutuzu, egiteko kompetentzien egolazioa hori kapatzen, egolazio hori duzu, edo... Bai. Nik ariketatxo bezala dut mazkiet, hauek edukitarako dira eta normalean adirazgo daztik izaten dituzte. Horrez aparte, behaketan bitartez talde laneko parte hartzea hartzen dut eta gero egiten dute autobaloketa bat eta autobaloketa hori ere kontutan izaten dut. Bueno, azken batean bostetan daude, hogei bat, hori bat dira, nahiko zutzen du errez, baina nahiko eskura ditut behaketan hori egiten. Alde batetik edukien ota faltan da, beste batetik gero kompetentzia lana beti, hau da, emaitzetara, emaitzetara, dut produktuaren emaitzetara, bai? Baina baita ere, bakotxa zera kortatu duen kontutan ezaten dut, bai? Euren nire behaketaren bitartez eta euren autobalaketa eta autobalazioen bitartez. Dugan, edukien ota bagoa, kompetentzia bera, eta azkenean behantzen dut kompetentzia lan bat, bai? Ezan betekena bakarkako lana, edo ez? Baina horretik lanuta duten guztia talde lan ezaten. Duen gero, talde lanean lanutako guzti horrekin kompetentzia labat egiten dute. Batzutan, bakarke ezaten dut. Zabez, batzutan ezaten da, baita ere talde lan egite. Zaten duterako, surrealismoaren aurkezpena edo laboremaren aurkezpena talde lanean bezala eta kompetentzia hori talde lan ezan zen. Egon, ez da egiten argitu duzuan. Edukiek egiten dut, emaitzarekin, bai? Eta kompetentzia egiten dut baita emaitzarekin, baina betuk izaten dute eguneko hogei bat talde lanaren emaitza. Talde lana, ez emaitza, baizik eta eguneik nola egiten taldean lan. Ez da egiten, lagun zuen edo ez. Errubrika mitartez, eh? Bai. Ez, denek ez gara, baina etxoko kompetentzia ere bai ebaltu garriela, bakoitza bere gabuz. Baina nola azotun duzuen, baina hori baso kompetentzia. Hori momentuz horretara ezkara edo. Kompetentzia lan bat jartzen dugu, ikastoletan ekip proiektu dagoa,
zuen, ez da... Atrazita bat duzuen? Bueno, horrein ari gara ekirazten, ditzen dut zaten dira bezala, bai? Ez da guztiz publikoan agertzen diren kompetentzia guztia. Beste era bat dago kompetentzia, pero antzekoak dira, baina, bueno, beste era bat era antzatzen ditu. Oinarrizko kompetentzia horiek ez ditugu ebaluaketa osoan. Zuten bukaeran eskatzen dizkigutela, baina ez... Ez hasi, da? Ikas behiko kompetentzia. Hade mutiek. Adera, zekan, horren getarik, zorionak edutzen eta gure arroan gorkuitze zuzitzen horren di, ba, metodologia hau, ba, nengo gozo da domaten, batatik zorionak. Eta beno, horrekin lortuta, ba, guako un arazo bat da, ikasten horrekin ospeditzia. Normalean, arro motorrean, estrukturan dito kompetitiboak edo banakago izatezu. Dugun batera, ikasleek zelan onartzen duten metodologia hori eta askotan ba, jarduera hori ez. Nahi askotan... Ba, Enuk esango metodologia hau egunero erabiltzen dugu. Hauza batzutarako gehiago, beste batzutarako balen esango dana. Probatzen ari gara eta bueno, hauza batzutu funtzionatzen dute eta beste batzut ez. Ba, bueno, danetik dago, suposatzen du besteako batzutan moduan, taldean jartzen dituzunean, sortzen dien eskarrak, sortzen dien egoera batzuk gurentzako estienak erosoak, eta hor batzutan, goba da, gogolako ukapen bat edo, baina, astiro, Europa joaten dira ikusten, eta hor, ustera, beste gozo batzutan, eta taldean ari direnean, gustora gara dira. Horan apurua, ba, bueno, horrekin nolaztea. Rol kompetitibo hori, bai, batzuk badukate eta itzela, baina hori saretzen gara apurtzen. Nik uste gehien kostatzen dena da, jabetzea, hau da, taldean ari direla eta taldean elkarri laguntzearen eta lehen itzaldian esan duen moduan, piloa kostatzen da. Zer, probatzen egin egin zenbeste gauza bat izan da, fronteiko kiruletan, taldean, pixka bat, bat abesteari ba, ikasten laguntzea, edo, ba, bat abestea begiratu, jo, banik egoa ningo nuke, arra ningo nuke, pu, eta pilo bat kostatzen da. Ez hori lehenengo DH-ko ekin esaietu naiz, ez daukate inolako biturarik. Eta beste asaltan ari da, igual bat buelta eman, eta na, baina zut taldean ari bazara, da berari lagundu garba diozu, behintza berari behi dagoen barko zara, hori, pauta oso errezakin, astiro, jondek esan hoitzen karrikin gauzak egitera. Baina hori, oraindik gauza batzuetan, zelan hori txertatu ba, bilatzen ari gara. Pongo gara estira, estira. Erto. Listo? Vale, Erto. Bueno, ba, oine badakizue. Amaitzeko jo, dumisetan, areto nagusian, oso interesanti izango den elkarrekin bizitzen, elkarrekin ikasten, ikasketa kooperatiba eta elkarrizketa plana, Marini Fernandez irungo berritzen unekoak, ordu erdiko itzaldi bat emogo dau, eta benetan, gaur emogo gai asko gaz bat atorrena, eta kantan hori bat ez behin interesan duzen bizte ez duen. Hale, ordu bizetan aretola, ez da egitzen bat faltana, ordu bizetarako, betetako kozinean.